nire ustez gaur egungo gizarte moderno honen zenbait ezaugarri buruz, eta gero bere aplikazioa uste dalako aplikazio interesgarria duela gure gizartea. Zergatik, aurreratu egingo den hipotesia, nik uste dut gure herrian nolabaiteko dibortzio bat daukagula plano soziala eta plano politikoaren artean. Plano sozialean behar bada gu gara gizarte moderno bat, gara jarraietan hipermodernoak, nik esango nuke modernotasuneko subjektuak garela, baina gero plano politikoan gura dugu kolektibitate bat izan, komunitate bat izan. Oda, plano sozialean individuak eta plano politikoan komunitarioak. Eta nik uste dut hori norri batean dibortzio importante batera. Eta dibortzio horrek, egiten dituela posible gauza batzuk, baina beste gauza batzuk ezinezkoak egiten dituela. Orduan, hori izango litzateke nola izateko abiapuntua eta amailua. Gaur egun zentzuek izan litezke gure gizartean dauden zutabe handienak edo. Alde batetik zutabe handi bat da individualtasunarena. Eta individualtasunarena gainera ulertu behar da bi modura. Individualtasuna ez da ulertu behar individualkeria edo egoismo modura. Gaur egun individualtasunak posibilitatu egin du gure lehenengo eta behin individuak izatea. Eta individuak izan garen momentutik hainbat eremu berri politizatu egin dugu. Hainbat eremu berri gure bizitzara aplikatu dizkiogu. Horri planteatzen dizkigu pertsona modura hainbat kontraesan, ez da? Zer, jenteak egon izan ez balitz individuazio prozesua, seguruenik emakumeak ez ziren inkorporatuko lanera. Egon izan ez balitz individua, behar bada, hainbat eskari maila subjektiboak ez ziren egingo. Existituko ez balitz individuazioa, behar bada, gaur egun ez litzateke genero violentziarik existituko. Baina, azken finean, onerako fenomenoak dira fenomeno ambivalenteak. Alde batetik, bakardadera eramaten gaituzte, baina beste alde batetik hori da bere abiapuntua. Hau da, guk denok gobernatu nahi dugu geure bizitza. Geuk izan gura dugu geure bizitzaren gidaritza eramaten dugu. Horrek posible egiten ditu gero, sozialki, behar bada, harreman aberatza baina politikoki horrek zaildu egiten ditu hainbat kontu. Orduan, hor badago ja nolabaiteko kontraesan logiko bat. Beste alde batetik, gaur egungo gizartean daukagun ikuste ondoeza edo daukagun ondoezarako beste arazo bat da, zein horretan arrazoi instrumentala, soziologian esaten duguna, garaitu den, ez da? Hau da, gaur egun nolabait, zertarako egiten diren gauzetan baino, gehiago gagoz, bitartekoak eta helburuen arteko logikara. Hau da, efikaziaren printzipioa funtzionatu du. Eta efikaziaren printzipioarekin nolabait mundu mailan eta gure gizartean orokorrean jendea sobratu egiten da. Hau da, dana bada efikazia, dana mugatzen bada efikaziaren printzipioa, nolabait baloren mundua erabat alboratu egiten da. Eta honek planteatzen dizkigu hainbat beste kontu behar, ez da? Hau da, azken finean, gaur egun joera politikoan, joera pertsonalean, joera ekonomikoan, importanteena da efikazia. Efikaziak, azken finean duka, oso nolabait izateko rekorrido laburra. Azken finean kontua da, zertarako egiten ditugu hainbat kontu. Hanik uste dut gaur egun ez dakiguna zertarako egiten ditugu. Dakiguna da, nolabait importanteena dela zerbait egiten dela. Eta orduan, azten da, innovazioaren urtea. Orduan, innovazioaren urtea, mundu guztiak egiten innovazioaz. Claro, innovazioa, eta zertarako, ez dakigu baina innovatu egin dara. Eta orduan norbaitek esaten du ez, izan behar dugu oberenak zerbaitetan. Eta zergaitik izan behar dugu oberenak zerbaitetan. Zergaitik ez dugu errepaso bat egiten galdu diren hainbat aspekturi, eta innovatzen dugu atzerantzu egira. Hau da, pertsonak inkorporatzeko. Globalizazioan eskema berri honetan, zabaltzen da kriston erronka. Eta zertan datza. 19 eta 20. mundu eta 20. mendeak izan dira inklusio mendeak. Hau da, nolabait modernitzatzeko mendeak. Eta pentsatu izan da, herri aurreratuek zuten eredua jarraituz, herri atzeratuek ere sar zitezkeela eredu berbera. Hau da, progreso egon bada, garapena egon bada, garapena egon litek edo norentzat.
Ez, hori izan da modernizazio garaian. Modernizazio garaian, suposatu egiten zen, batek egiten zuena eta ondoen egiten zuenaren bidea jarraituta denok gauza bera egin, ez ezaketela, amaitu da hori. Gaur egun deskubritu duguna da, batek daukana beste baterik kendua dela. Eta nolabait, globalizazioen garaiak erakusten duena da mundua dela bat, muga ekologikoa daudela, eta muga ekologikoa daudegudan, muga ekonomikoak, muga politikoak eta muga moralak existitu behar dutela. Muga moralak existitu behar dute, nondik sortu moral berri bat, dana efikaziaren printzipioa oinarritzen bada. Hor dago, beste kristoren dilema, eta gure gizartean planteatu beharko duguna momentu batean. Eta beste fenomeno bat da, gaur egun individualizazioetik hasita despolitizazio prozesua gero eta nabarmena badala. Hau da, azken finean dilema berri honetan non alde batetik askatasuna dago eta bestetik segurtasuna, badala sakrifikatzeko prest gaude, askatasun gradu bat eraberean segurtasuna eskaintzen badigute. Eta nolabaiteko despotismo digun bat onartzeko prest gaudeke. Eta gero eta prestuago gaude, beti eta segurtasuna bermatzen badigute. Odan hori planteatzen du bai, nolabaiteko problema berri bat. Azken finean da, nik neudana da individuo izan, neudana da neure eremuan egon, nolabait politika konpon bezazke dela hainbat kontu, baina eraberean ere exigentzia gutxirekin. Exigentzia gutxi hori nortez, nik prest nago nire eskatasun zati bat emateko. Horrek bermatzen da, bermatzen badit eraberean segurtasuna. Hemen, beste problema bat dago, ze azken finean globalizazioarekin, arrazoi instrumentalarekin, eliteko momentu bat non, gu prest gaundekeen, nolabaiteko jendarme batek gure bizitza estiloa bermatzen badigu horreli gure askatasun guztia emateko. Problema honekin batera, nik uste dut beste arazo latz bat daukagula, eta da politika eta ekonomia nolabait dibortzatu egin direla. Ekonomia gaur sarrazkik eragera sortzen ditu, eta horre suposatzen du gero, politikak etorri behar duela atzetik konpontzen. Baina politikak eraberean ez dauka gaur egun, lehen zeukan almena, ez daukalako botere ekonomikoari praktikan, ez dauka almena, ekonomia sortzen dituen sarrazkiak konpontzeko. Horre zer dakar? Horretakar aurreko aipatu dituan prozesuak berrelikatzea. Zergaitik, azken finean, gaur egun, sistema demokratikoa neurri batean deslegitimatu egiten da, egunero eta ingabe, ezin dituelako konpondu, ekonomiak sortzen dituen arazoak. Eta hemen arazo latz bat dago neurri batean eta nolabait pentsatu egin behar da. Krisi garaian, momentu baten pentsatzen zen, ekonomia berriro kontrolatu egingo da politikaren eremutik. Baina esapaterako gure planteatu beharko dizkiogu hainbat kontu. Zergatik gaur egun posible da hainbat estatu baterako Latinoamerikan, hainbat estatutan demokraziak existitzea eta duela 40 urte ez. Gaur segurenik posible da, ze ekonomiak ez dauka zerikusirik estatuekin. Gaur egun behar bada ez dago ekonomia estatal bat. Behar bada estatuak ez du bideratzen gaur egun ekonomia. Orduan, nolabait, egon liteke representazio politiko demokratiko bat, funtzean ez duelako kontrolatzen ekonomia. Hau da, privatizazio prozesuek. Nolabait, logika liberalaren esanerak, suposatzen duena da, ekonomia batetik doa, politika bestetik doa. Problema da, bataren logika bestaren kontra doanean. Eta nolabait, ekonomia sortzen dituen arazoei, ezin dienan politikak erantzun. Eta hor, ez da deslegitimatzen ekonomia, deslegitimatzen da sistema demokratikoa. Eta sistema demokratikoaren deslegitimazioan, azken finean, barriro zertu egiteke den aipatu den individualismoa, despolitizazioa, eta nolabait, jendarme horren, segurtasun eskaintzen bidean bitarten,